Arratsalde hon dizuela pilota zaleo, Kagoizko toki eder pilota lekutik. Arratsaldeko 7etarako zegoen ados pilotaren binakako txapelketa nagusiaren 18. jardunaldiari zegokion partida iragarrita, baina horren aurretik hemen ditugu ados pilotaren pilota eskolako neska txikiak lanean, 7ak 5 gutxiagoan hasi dira hauek, duela 7 minutu eta 7 segundo. Eta partida hau bukatu arte ez dago bestea hasteko modurik, beraz aurrena partida honek zer damaigun ikusiko dugu. Eta honen ostean igaroko gara maila nagusiko txapelketako partidak eman behar dugunaren berri ematera. Lehendabiziko honetan seina doaz momentuz bikote biak, gorriz bihar dute 15 urteko Iri arte Zunbildarrak eta 13 urteko Janitz Irigoien Iturendarrak, eta haien aurka berriz bi Iturendarrek bihar dute Irati Altxu 13 urteko aurrelariak eta adin bereko 13 urteko Dunixe Alberro atzelariak. Neska txiki hauek astelenero entrenatzen duten Aroa Etxekolonearekin batera Malerrekan Zunbilan, eta emanaldi gehien txuenetan aipatzen dugun moduan, zuek ere jarraitzaile fidelak baldin bazarete jakingo duzue, ados pilotak oinarri sendoa duela eraikinaren behaldetik goiko tontorreraino, eta arrobi lanari garrantzi ikaragarria ematen diola, eta arrobi lan horretan nola zenaingo asteazkenetako ala Zunbilako astelenetako entrenamendu saioetan neska txikiek ematen duten maila onori jaialdi nagusien atarian kantxaratzeko aukera ematen diete ados pilotaren ordezkariek pilotari gazteei, eta haiei ilusioa pizteko eta pilotan gogoz eta grinatxu jarrai dezaten pizgarri garrantzitsua denez, haiek ere plaza irekita dute eta jaialdien aurretik jokatzeko aukera ere bai, beraz ikuste gaurkoan ona agoitzera etorri diren lau pilotariak Iriarte Irigoien Altxu eta Alberro gustura etorri izango direla, eta bertara bildu den pilota zaldean ikuste orain arte jaialdia ematen ari denarekin gozatzen ari dela, gozatzeko motiboak behintzat badituzte. Honen aurretik izan da bertako pilota eskolako lau mutilek jokatu duten partida bat, gogorra izan da, 18 eta 16 bukatu da okerrez baldimanago, eta partida horren ostean atera dira beroketa ariketak egitera Iriarte Janitz Irigoien Irati Altxu eta Dunixe Alberro. Eta momentuz 8 eta 7 ditugu aurretik Altxu eta Alberro, duela 10 minutu eskas eman zaio partidari hasiera, epaile lanetan saskiarekin eta etenaldiaren denborak zeintzen horrari da ados pilotaren ordezkaria den Jose Aldaregia, eta haiek pilotariak zudituko dira. Aldaregia epaile jaunak horretarako manua agindua eman orduko, eta gu ere hemendik aurrera partida honen komentario lanetan sartuko gara bete-betean, orain arteko guztiak atariko lanei zegozkienak izan baitira. Zortzi eta 7 Altxu eta Alberro aurretik, beraz Irati Altxu Iturendar gazteak izango du lehendabiziko sake hori. Guk kontatuko dugun lehendabiziko tantoaren sakea, gero Iriartek erantzun dio sakeari, eta pilota txokoan utzita aurkariek ez dute ura jasotzerik izan, 8 berdin markagailuan, eta hortaz oraingoan sakea Iriarteren esku egongo da. Atera du sakea erdira, irutarditik eraman Alberrok, eta Iriartek ezin sartu, Janitz Irigoienek atzera, irutik Alberrok luze, Janitz aurre aldera pilota, aurrelaria sartu da hor laguntze lanetan, laguntza pixka bat ematera, atzera berriz ere
Dunixe Alberrok, eraman Janitzek, moztu Altxuk, jaso. Iriartek, txokoan berriz ere Altxuk, dejada arroxa marra, eraman Iriartek, Altxuk eraman. Iriartek atzera, Alberrok zabalera, aurkaria ikorrika egin araziko die. Iriarte iritsi da eta ia pasatako pilota jaso, txokoan gero Altxuk ireki. Irigoienek eraman ura ere. Alberrok eta gero atzera. Iriartek pasatako pilota zena ia jaso. Alberrok oraingoan Iriartek aukera, ez du pilota behar bezala sartu eskuan. Alberrok zabaleratu eta Iriartek atzera iruterditik pilota gaiztoa eraman egin du ezkerrez. Alberrok Iriartek zabaldu, Altxuk moztu eta gainera etorri zaio pilota Iraide Iriarteri, bederatzi eta 8 aurretik. Altxu eta Alberro, tanto gogorra eta luzea izan da ikusi dugun azken hau, eta nik uste halako tanto gehiago ikusiko bagenitu, behin baino gehiagotan etorri beharko dutela lau pilotariek aurrez egin duten bezala atxeden setera. Ausfoa nahiko beteta izango baitute. Beste tanto bat jokoan, Iriartek zabalera, Altxuk moztu, Iriartek ireki, eta hor Altxuk eta Alberrok ez dute behar bezala elkarru lertu, biak ziren pilotatik oso gertu eta biek jo zezaketen, baina azkenean elkarrekiko komunikazioa izan da bertan utxe egin duena, eta ez batak eta ez besteak pilota berriz ere frontisean berdean jartzerik ez, bederatzina markagailuan, bikoteak heldu dira beraz lanerdietara, partida hasi den ezkeroztik 14 minutu eskas dira. Iraide Iriarte, Sumildarra sakera, sake laburra, eraman, Alberrok, Iriartek berriz ere aukera atzera, Alberrok ezkerrez jaso, eta oraingoan Iriartek Irigoien eutzi dio, Irigoienek atzera, Alberrok luze, jarri du, iruterditik ezkerrez eraman, ezkerpaletara gerturatutako pilota Irigoienek eta gero txokoan dejada agitz polita, utzi du, Irati Altxuk, dejada zamaitutako bigarren tantoa izan da, moztuta baditu beste 3 tanto ere. Aldutako ikaztu, gorrietan berriz bi galdutako dira, txokoan eta moztuta bana egindu Iraide Iriartek eta moztuta beste bat ere bai Janitzek. Eta Dunixi Alberrok egindako ikaztu, galdutako pilota bat bai ordea, beste tanto bat jokoan, 10 eta 9 aurretik. Urdinak Altxu eta Alberro markagailuan. Iriartek pilota luze jarri du. Alberrok eraman, Janitz Irigoienek eskatu eta pilota gibeleratu. Alberrok eraman, Iriartek moztu. Alberrok ezkerrez jaso. Iriartek txokoan luze jarri. Alberrok zabaldu eta Janitzek etorri behar zabal aldera, eta gero eskuinez pilotaka da jo bai, baina biltzerik ez, 11 eta 9 beste tanto bat beraz Altxurentzat eta Alberrorentzat, urdinez bihardutenentzat aldegia. Sakea Irati Altxuren esku beraz, tantoa urdinek egina izan baita, sake aterazera dator. Irati biterditik. Ongi erantzun dio sake horri. Iraide Iriartek, Alberrok zabaldu. Iriartek bildu eta asko zabaleratu zaio, asko erdiratu zaio pilota. Alberrori, Alberrok luze jarri du bien tartera. Irigoienek hortxe utzi du, txokoan berriz ere. Irati Altxuk eta Iraidei pilota hartara heltzeko denborari gaztio eman, 12 eta 9 beraz. Eta pixkanaka zulotxoa ari dira zabaltzen Altxu eta Alberro. 3 tantorrena dute. Orain arte zabaldutako zulorik handiena. Beste tanto bat jarri dute jokoan, airez saiatu da hor pilotaren hegaldia eteten mozten Iriarte, baina zuzenean harrapostua. Beko koltsoira joan zaio, 13 eta 9. Hauxe da orain artean markagailuak
erakusten duen alderik handiena. 2-1 hasi dira. Gorriak aurretik, ondoren bina berdintzea lortu dute eta 6-5 jarri dira aurretik. Urdinak 8 ere izan dira eta 9 ere bai, eta 9 azkeroztik. Tanto sorta bat egin dute. Urdinek orain pilota Iraidek moztu eta Gorriek berriz ere tantoa egitea lortu duten arte 10 eta 13 markagailuan. Eten dute beraz Iriartek eta Irigoienek. Altxuren eta Alberroren bola da eta sake ateratzera dator 10 eta 13ko markagailuarekin. Iraide Iriarte erdi-erdikoa jarri du. Irigoienek eraman, Iriartek eskumaz luze jarri. Atzera. Alberrok ere, albezain luz erantzun dio pilotari eta baita gero Irigoienek ere. Aurrelariak sarrez daitezen jokoan. Irigoienek luze. Alberrok eskuinez aurrealdera bidali eta Iraiderentzat sartzeko aukera. Luze jarri du bien tartera, gainera etorri zaio pixka bat, baina jaso. Alberrok zabalera bizi eta gurpilarekin gainera. Iraide Iriartek, 11 eta 13, pixkanaka. Hasi zaizkie. Aldea murrizten. Iriarte eta Irigoien Altxuri eta Alberrori. Eta badatozkie markagailuan, beste tanto bat jarri du jokoan. Iraide Iriarteren sakeak, Alberrok jaso. Iraidek txokoan utzi du eta hartara ez du iristerik izan. Dunixe Alberro atzelariak, 12 eta 13. Oso tanto polita hau, Iraidek amaitu duena. Sakearen ostean egindako dejada horri esker. Dunixek bueltatu dio pilota Iraideri eta badator Zunbildar gaztea. Sake ateratzera, sake gaiztoa jarri du eta 3 terditik bueltatzerik ez. Dunixe Alberrok 13 markagailuan. Beste berdinketa bat markagailuan. Honezkero 6. Izan da sake hau ere gaizto, aurrekoaren antzera, eraman ordea. Alberrok txokoan oraingoan Altxuk iritsi eginda. Iriarte eta luze jarri du Zabalaldera, bildu. Alberrok barruan izan da, Irigoienen pilotaka da eta gero kontrakantxan oinak zeuzkala biltzerik ez. Berriz ere frontiserantz bidali eta pilota biltzerik ez. Irati Altxuk 14 eta 13 jarri dira aspaldiko partez aurretik berriz ere markagailuan. Iriarte eta Irigoien eta partida da gogortzen hasi da. Hauek eskolarteko txapelketetan eta Nafarroako kirol jokoetan 18 jokatzen dute. Eta hortaz gaurkoan ere 18 ari behar duten ez dute horren arriskurik izango. Baina partida gogortzen ari da pixkanaka, 15 eta 13 markagailuan. Lehen Gorriak aurretik zirela esan dut, baina ez. Urdinak dira abantaia markagailuan dutenak, 15 eta 13 beraz. Altxu eta Alberro aurretik eta partida geratzea erabaki dute. Lau pilotariek gogordoa, esan dugu 20 minutu eta erdi pasatxo dira partidari hasiera eman diotenetik eta tantoetako batzuk luzeak eta aski landuak piloteatuak ari dira izaten eta horrek guztiak nekea besterik ez du pilatzen eta tarteka marteka ere atxeden setera bertara etortzea erabakitzeagatik ezin zaie ezer ere leporatu. Epaileak pilotariei zutitzeko agindua eman die eta badatoz lau pilotariak, Iriarte, Irigoien, Altxu eta Alberro kantxara berriz ere partidari berrekitera. Irati Altxuk aterako du, sakea, bueltatu diote aurkariek, pilota, Janitz Irigoienek zehazkiago esateko eta jarri du beste 15 bat jokoan. Irati Altxuk txokoan utzi du pilota, baita Iraide Iriartek ere eta ez dute aurkariek dejada hartara erdiko
erantzun hartara iristerik izan hortxe duzue Iraidek bukatutako azkenengo tantoaren errepika. 14 eta 15 berriz ere tanto bakarrera jarri zaizkie aurretik, jarri zaizkie markagailuan tanto bakar batera. Hurbildu zaizkie markagailuan Iriarte eta Irigoien atera du sakea. Iriartek eraman Alberrok eta gero pilota horri gehiegizko indarra eman dio Iraidek, baina txapazpira bidali du pilotaka da hori. Zuzenean 16 eta 14 berriz ere sakea. Irati Altxuk berreskuratu du. Irati Altxuk izango du. Sake ateratzeko hartura luze jarri du eta ia 3 terditik bildu behar, erantzun behar. Iriartek berriz ere sartuko da jokoan. Zumbilako pilotaria ezkerrez Alberrok eraman eta gero Geanitz Irigoienek zabaleratu. Irati Altxuk moztu erdira. Iraide Iriartek gero gainera etorri zaio pilota azkenean. Hartaraxe propio igorri baitu pilota. Altxuk oraingoan Iraide gatzelari beharrak egin behar, zabaldu eta kontrakantxatik moztu. Altxuk atzera gero berriz ere. Iraide Alberrok ezin aurrera pasa. Iraide Iriartek zabalera. Alberrok eraman. Janitz Irigoienek zabala zaintzeko agindu dio. Iraidek Janitzi, Iraidek moztu. Alberrok eraman berriz ere jaitsi. Iriartek Alberrok jaso, atzera Irigoienek eta ez dute antza denez pilotari bietako inork, gorri bietako inork euren ohiko kokalekua berreskuratzera joateko aukera. Oraingoan atzera etorri da Janitz Irigoien, baina jokoak aurrean jarraitu du eta azkenean beste pilotakada bat gehiago aurkariei joaraztearren tantoa lortu dute Iriartek eta Irigoienek. 15 eta 16 tanto gogorra izan da hau eta berriz ere ez dakit ez ote duen partida eten nahi Iraide Iriartek horixe adierazi dio eskuekin egin duen keinuarekin. Aldaregia epaileari 16 eta 15 eta 16 markagailuan azkenengo tantoa gorriek egin baitute eta partida benetan ederra ari gara ikusten. Luze doa, 24 minutu eta erdi eskas dira partida hasi denetik, baina tanto eder eta politasko ari gara ikusten. Errepasa ditzagun azkar-azkar lau pilotariek orain arte utzi dizkiguten estatistikak, zenbakiak. Iriartek txokoan tanto bat, zabalean ere beste bat eta dejadaz beste bat ere bai, eta moztuta bi tanto ere baditu. Janitz Irigoienek moztuta bat eta galdutako bi pilota 6 egin ditu. Irati Altxuk dejada ziru eta moztuta beste horren beste, eta ez du galdutako pilotarik. Eta Dunixi Alberrori dagokionean amaitzeko ez du tantorik egin, galdutako pilota bat izan du ordea. Partidaren hasieran gure emankizunari hasiera eman aurretik galdu duena, hain justu ere. 15 eta 16 berriz ere sake ateratzera torgira Iriarte. Luzte jarri du, 4 eta 4 denetik eraman Alberrok. Iriarte atzera lan egin behar Alberrok. Irigoienek eskuinez luze jarri eta bere tokitik atera du Irati Altxu. Txokoan dejada arro xamarra Iriartek. Alberrori iristeko denbora eman dio, luze jarri du gero bien tartera Iraidek. Altxuk eraman eta gero indarrarekin atzera. Alberrok bueltatu gero txokoan luzesko jokatu du Iriartek. Horrengoan dejada oso urrundik botea, iritsi eginda Alberro eta gainera gaiztotu egin dio pilota Iriarteri, zabaletik bildu eta berriz ere jokoari lasaitasun pixka bat eman. Irigoienek Alberro moztu, iritsi eginda Iriarte eta jokaldi egiten hasi da gainera bipareta Alberrok berak. Irigoienek eraman. Alberrok oraingoan aukera, berriz ere atzera bitarditik jaso. Alberrok atzera gero. Janitz Irigoienek bi aurrelariak, bi pilotariak dira, bi gorriak daude Orroso aurrean eta une batez ezin dezakegu jakin zein den aurrelari lanetan eta zein
Atzelari beharretan pilota atzera bidali du gero. Tantoari bukaera emateko. Jani Zirigoienek eta Tunixe Alberrok jasotzerik ez du izan. 16 markagailuan. Bi tanto baino ez zaizkie falta, baina oraindik ere pilotaka da batzuk jo behar izango dituzte. Eta nekatuta joango dira. Gero dutxara, lau pilotari hauek, izerdia ondo itxurita behintzat. Eta pilota zalea gustura utzita. Amaseinako berdinketa hautsi behar duen tanto badago jokoan. Txokoan utzi do pilota Irati Altxuk eta Iraide Iriartek ez du altxatzerik izan, nik uste hor gainera altxatzearekin bakarrik ez dela konformatu eta hori nahikoa iruditu ez zaionez jokaldia egiten hasi ote den iruditu zait. 17 eta 16 markagailuan. Honako hau izango da Irati Altxu Iturendarrak aterako duen azken sakea gaurko partidan. Gehienez ere beste bat geratuko da, baina ura atera beharko balitz. Iraide Iriartek aterako luke sakea gaizto jarri du. Ez da pilotaka da hori, sake hori txapa gainera iritsi bueltan. Eta beraz partida bukatu da, 18 eta 16 irabazi dute. Azkenean Irati Altxuk eta Tunixe Alberrok. Jani Zirigoienen eta Iraide Iriarteren aurka. 27 minutu eta 54 minutu iraundu partidak eta honako zenbaki hauek utzi dizkigute lau pilotariek. Iraide Iriartek egindako 5 izan ditu, txokoan zabalean eta dejadaz bana eta moztuta beste 2. Jani Zirigoienek berriz galdutako 2 eta egindako beste 2 izan ditu, bata moztuta eta bestea berriz atzera jota. Eta irabazlei dagokienean, Altxuri eta Alberrori dagokienean 7 tanto bukatzea lortu du Irati Altxuk, dejadaz eta moztuta iruna eta sakez beste bat ere bai. Eta Tunixe Alberrok egindakorik eta galdutakorik gabe bukatu du gaurko partida. Galdutako bat izan du. Ordea partidaren hasierako tantoetan, lehendabiziko tantoan okerrezpanago. Eta azkenerako 27 minutu eta 54 segundo iraunduen partidan garaipena Irati Altxuk eta Tunixe Alberrok lortu dute bi Iturendarrek, Iraide Iriarte Zumbildarraren eta Jani Zirigoien Iturendarraren aurka. Eta partida hau bukatuta arratsaldeko 7 eta 24 minutu ditugun honetan jaialdiaren partida nagusia. Atzerapen pikin batekin hasiko bada ere, atera dira Agoizko toki eder pilotalekuaren kantxara. Ondorengo partida, gaurko partida nagusia. Eta gu bertara Agoitza ekarri gaituena jokatu behar duten lau pilotariak azkenengo beroketa ariketak egitera. Hauxe binakako ados pilotaren binakako txapelketa nagusiaren 18. jardunaldiko partida izango da. Eta bertan elastiko gorriarekin jardungo dute Maili Barrokal 18 urteko Bergararrak eta 20 urteko Naroa Agirre Zestoarrak. Ez antza. Karteletan esango nuke alderantziz ote dagoen, baina tira, hemen teknikarri lanetaten ere itzarri eta esaten ari zait elastikoaren kolorea ez dutela hori izango. Maili Barrokalek eta Naroa Agirrek urdina baizik, Maili Barrokalek eta Naroa Agirrek horren bestez elastiko urdina eramango dute gaurko partidan soinean. Eta haien aurka elastiko gorriarekin hauek izango ditugu Jera Iturriaga Leitzarra eta Oiana Orbegozo Azpeitiarra. Goi-goiko koskan dira sailkapenean bi bikote hauek, lehendabiziko postuan Barrokal eta Agirre eta 3. postuan okerrezpanago Iturriaga eta Orbegozo, baina sailkapenaren errepasoak berantago egingo ditugu. Partida hasteko moduan direnean, hasi baino lehentxeago. Baina orain tartetxo bat hartzera joango garaku. Eta partida hastearekin batera ekingo diegu berriro komentario lanei. Gogoratu lehendabiziko partida bukatuta zein izango dugun bigarren partida honetako kombinazioa. Gorri zeriko dira Jere Iturriaga eta Oiana Orbegozo. Urdinez berriz Maili Barrokalek eta Naroa Agirrek egingo diete aurre. Berehala gara gaurko jaialdiko bigarren partidarekin. Horretxe arte.
lanerako prest dira dagoeneko. Jera Iturriaga, Oiana Orbegozo, Maili Barrokal eta Naro Agirre, baina 18. jardunaldiari dagokion partidari hasiera eman aitzin. Sailkapena zertan den errepasa dezagun aurrena zenbakiak kokatu eta gaurko partidak duen garrantzia zenbaterainokoa den ikusentzule oizu hoi esateko. Lehendabiziko postuan dira sailkapen hartan Maili eta Naroa, 7 partidatik 5 irabazi dituzte eta 25 puntu positiboren aberaxa dute. Bigarren postuan dira bihar seguran ari behar duten Goiuri Zabaleta eta Irati Zabala, 7tik 5 hauek ere. Eta Naroak eta Mailik baino 2 puntu gutxiagorekin aberaxean, 23 punturekin alegia. Hirugarren postuan dira gaurkoan Mailiren eta Naroaren aurkari izango diren Iturriaga eta Orbegozo. 7tik 4 dituzte irabaziak eta 21 puntu positibo aberaxaren zakuan pilatu dituzte. Laugarren postuan berriz Ainhoa Ruiz de Infante eta Leire Galeano ditugu. 7tik 4 punturekin eta 20 puntuko aberaxarekin. 5. postuan berriz Arrieta eta Mukika, 6tik 3rekin eta 17 puntuko aberaxarekin. 6. Aldaregia eta Ruiz de Larramendi, 6tik 3rekin eta 16 puntu negatiborekin aberaxean. Eta bukatzeko azken putz Naroa Etxekolonea eta Ane Mendiburu ditugu. Txapelketa honetako ligaskaren 3 laurdenak burututa eta orain artean bat ere punturik irabazi gabe, 8tik punturik gabe eta -90ko aberaxarekin dira sailkapenean Etxekolonea eta Mendiburu. Nahiko zail izango dute horiek aurrerako egotea eta lehendabiziko 4 postuetan lekutxo bat egitea alderez ezinezkoa. Oraindik 3 punturekin badira bi bikote, Arrieta Mujika eta Aldaregia Ruiz de Larramendi, eta beraz batzuek partida guztiak galdu eta bestek partida guztiak irabazi eta gainera tanto kopuruari aberaxari ere erreparatu beharko liokete, baina horiek gaurko kontuak ez direnez eta guri matematikak ez zaizkigun ez oso ondo ematen. Gaurko partida nagusian sartzea izango dugu kontua kontu honena. Gorriz lehengo akatsa zuzenduta Jera Iturriaga eta Oiana Orbegozo, Urdinez aurkari, Maili Barrokal eta Naroa Agirre. Eta epaile lanetan aurreneko partidan jardun den bezala Jose Aldaregiak jardungo du bigarren honetan ere, maila nagusiko honetan ere. Lan berberean epaile lanetan jarri da Aldaregia jauna 4 pilotarien ardian eta badoaz 4 pilotariak bertara bildu diren zalen txaloen artean jendaurreko aurkezpena egitera jaurti du Leon Castillo atxapa Jose Aldaregiak eta kolore urdina agertu duen ezkero lehendabiziko sakea beraz Maili Barrokali ateratzea egokituko zaiola ebazi du txapak eta lehendabiziko sake ura ateratzeko pilota proposenaren bila dira. Saskira abiatuak Barrokal eta Agirre, ea zein material ateratzea erabakitzen duten. Hartu dute pilota eta oraintxe eman diete aurkariei probatu eta ezagut dezaten. Pilota kada bat ere jo gura du hor Jera Iturriagak, pilota zer nolakoa den jakiteko eta Jerak Mailiri pilota bueltatzean izango da neurketa hasteko moduan. Bueltatu dio Oianak pilota Maili Barrokal sakatzaileari eta sake atera behar duena sakatzailea dela esan badugu. Jera Iturriaga haren aurkaria ere ez da batere atzean geratzekoa eta gaurkoan ondo baldin badira bi aurrelariak aurrean behintzat sakearekin min handia egingo diete elkarri bi bigotek. Partida martxan duela 19 segundotik Orbegozo gatzera luze Agirrek ere luze erantzun dio pilotari. Jerak botez sartu behar izan dezan. Luze jarri du Jerak eta gero ezkerrez atzera. Naroa Agirrek berriz botez Jera jaitsi
Eta Magik eramaterik ez, bat eta huts, gorriak aurretik, markagailuan. Eta pixkanaga, Agoiztarrak badatoz, pilotalekura oraintxe ari dira. Ona pilotalekuaren barnealdera sartzen bertako Lauzpabost herritar eta aurreko pilotalekuetan beste herrietan baino jende dezente gehiago. Herria handi xamarra da. Handi xamarra iruditu zain neuri behintzat eta dena gaur bertara autoz etortzeko behintzat nahiko oztoporekin. Aurkitu gara bidean, herrirako sarrera guztiak, sarrera nagusi guztiak itxita izan dira eta baina tira azkenean bilatu dugu pilotalekurako tokia eta hemen gara eta herritarrak ere ziranagi naiz eta kanpoan gradu gutxi batzuk izan bertara pilotaleku barnealdera etorri eta gaurko partida nagusi honetaz gozatzeko. Bigarren tantoa jokoan, markagailuan bat eta huts ditugu aurretik. Iturriaga eta Orbegozo luze jarri du pilota hori. Orbegozok baina goiko txapak xaxatu du Azpeitiarraren pilotak adaren okerra. Bana markagailuan. Orain artean egindako eta galdutako bana. Bi gorrientzat, Gerarentzat eta Oianarentzat alegia eta markagailuan banako berdinketa berriz ere lehendabiziko sakea atera duen bezalaxe Magi Barrokal sakera, erdikoa baina gaizto ezkerparetara, ezkerrez bueltatu egin du. Sake Zitalori. Orbegozok pilota atzean paratu du berriz ere Barrokalek eta gero beso inarrosita luze jarri. Gerak bien tartera moztu indarrean. Barrokalek eraman, Gerak eskumazatzera. Kantxaren erdialdera, Naroak eskuinez ere luze jarri du. Eta Gerari botez sartzera behartu dio. Eta Gera botez sartzera behartu du. Pilotak da horretan Naroak, oraingoan moztu Gerak, indartxu. Eta Magi Barrokalek hiru terditik. Abiadura izugarrian zijoan pilota hori. Berriz ere berdean jartzerik ez, abiatze utxagatik soilik aitortu behartzaio meritua Barrokali, baina pilotatik oso urruntzen eta atzerak Akibelka etorri behar izan du pilota hori jasotzera, baina azkenean gauzatzerik ez, eramaterik ez, eta bigarren tantoa beraz, Gerarentzat eta Oianarentzat. Sakera dator, ostera ere, Iturriaga Leitzarra. Luze jarri du, txost egin dio pilotak Naroari baina jaso. Gerak azte zafarraldia. Boste terditik eraman Naroak eta Gerari sartzeko abagunea kendu. Ezkerrez, kantxa erdira, pilotari altuera, apur bat eman da. Oian Orbegozo berriz ere Azpeitiarra sartuko da jokoan. Luze jarri du, txokoan Barrena. Barrokalek berak ere bai, eta baita gero ostean Gerak ere. Eskuinez zabaldaldera. Naro Agirrek zabalera, Orbegozok, atzera Barrokalek, Oianak luze, Agirre, lau eta laurdenetik atzera, Orbegozok eraman eta apur bat ireki ere bai, erdi aldetik berriz ere, ezkerrera, Agirrek luze jarri du, Orbegozok eta Barrokalek ere bai, Gerak moztu, altuera gehiagirekin akaso. Altuera handiegiarekin akaso. Hiru tartitik zabalera, Naro Agirrek dejada ona. Eta aurrelaririk onenak egingo zuken moduan amaitu tantoa. Zesto Argazteak bina, markagailuan oso dejada polita, utzi du zabalaldean. Naro Agirrek gainera Asmoz fundazioak kromo digital batzuk egin dizkie 6 pilotariri eta tartean da, horien artean da Naro Agirre, kromo horiek formatu edo euskarri digitalean baino ezin daitezke eskura eta beraz horretarako
Okerrez banaiz Asmoz Fundazioaren webgunean sartzea zenukete aski. Beste tanto bat jokoan, 5. Orotara, azenolako zirrizta egin duen oraingoan Magi Barrokalek 3 eta 2 markagailuan. Ezin zuen pilotakada horrek doiagoa izan, txaparen gainean izan baita. Magiren azkenengo jokaldia, 3 eta 2 markagailuan, urdinak aitzinetik. Beste tanto bat jokoan, 3 eta 3 laurdenetik moztu Jerak. Barrokalek toki berera bidali du, Jerak zabaldu. Barrokalek zabaletik zabalera luze eta korrik abiatu bada ere. Iristerik ez, bere burua lurrera botata. Oiana Orbegozok, 4 eta 2 markagailuan hor aurkariak. Nasteko egin behartzena zertzen ederki ikusi du. Magi Barrokalek zabalean zen zuloa. Eta zabalera bertara bidali du pilota, 4 eta 2 markagailuan. Tanto polit utzi ditu, bata bestearen segidan. Bergarako pilotari gaztea, sakea luze jarri du. 5 dira, Oianak eraman. Eta oraingoan Oianak eskatu eta kuadro 2 terditik luze jarri atzean. 5 terditik ezkerrez eraman, Naro Agirrek. Iturriaga pilota jaisten saiatu da, urrunetik eta pilota gainera hankageldian bajatu du. Eta zuzenean lurrera igorri du bere pilotaka da. Iturriagak 5 eta 2 beraz markagailuan aurretik. Barrokal eta Agirre. Beste tanto bat jarri du jokoan Magi Barrokalek erdikoa, baina indarrean aterea oraingoan luze. Xokoan barrena zabaldu Iturriagak, Magik kontrakantxatik bildu. Xokoan barrena luze jarri du Jerak eta gainera Naroari gorputzera bidali dio pilotaka da. Naroak bueltatu eta gero Orbegozok gibelean jarri. Naroak luze. Iturriaga sarreztadin. Eta Orbegozok ere gauza berbera egin du. Magi Barrokal jokotik desaktibatzeko. Magik atzera. Orbegozok luze. Lautik Agirrek bildu. Bildu baino gehiago luze jarri atzean. Barrokalek 3 terditik luze jarri du. 3 terditik 3 terdi ingurura. Bien tartera Orbegozok ezkerrez eraman Naro Agirrek. Jaitsi. Iturriagak Barrokalek eraman. Jerak aukerako pilota izan dezake hor. Gainera etorri zaio azken unean. Jo baitu. Barrokalek jaitsi eta pilota gaiztotu. Oianari gainera. Bien tartera indartxu. Agirrek. Oianak moztu. Naroak korrika egin behar baina eraman. Bien tartera altuera handiarekin Jerak. Eraman Magik. Atzera Jerak eta ezkerrez sartu behar lauterditik Naroak. Pilota berriz ere frontisean paratzeko. Iturriagak atzera. 4 eta laurdenetik ezkerrez. Pilotari altuera eman eta Jerari ez dio sartzeko aukerari gutzi Naroak. Jerak txokoan deja da. Ez da iritsi. Naro Agirre urrun xamar baitzen 3 eta 5. Tanto gogorra izan da hau. Jera Iturriagak deja da zamaitu duen lehendabizikoa. 3 eta 5 markagailuan eta ez dakindik ezote duen Naro Agirrek hor etenaldia eskatzeko tentazioa izan, baina azkenerako jokoan jarraitzea erabaki dute. Urdinek ala txeden setera etorri dira azkenean. Urdinek Naro aurrena eta ari jarraika aurkariak ondoren, baina zintzurra freskatu eta tragoska bat urrartzeko izan da ez partida geratzeko. Beste tanto bat jokoan 3 eta 5 markagailuan sakeari erantzun egin dio Naro Agirrek. Jerak moztu eta
Naroak ezkerrez jo du eta gainera gaizki antzea meintzat. Hor Atzmutur bati horatzen ari baitzaio. Agirrez estuarra behatz puntiarekin joko zuen eta oso ongiez zantza denez 4-5. Ez duen aparteko minik, aurkoan akaso ez du nabarituko bihar minbera izango du inguru hori, baina espero dezagun ez dezala jokatzen segitzeko eragozpen handiegirik izan Agirrez estoar gazteak. Beste tanto bat jokoan, 4-5 markagailuan. Maili Barrokalek atzera, 3-4 denetik. Orbegozo, 4-erditik. Bersoa luza eginda. 3-3 lauan jarri. Kantxa erdira indarrean Agirrek, Iturriagak atzera, eta gero 4-erditik ere luza jarri du pilota. Gibelean, Naro Agirrek baita, horren ostean Oian Orbegozok ere. Ezkerrez oraingoan Oiana, alduera pilotari eman, baina Maili sartuko da azkenean, Maili atzera. 4-erditik Oianak luze, herrizeren Maili atzetik, atzera xamarretik sartu behar. Moztu, eta aurkariari gaizto jarri gainera. Berriz ere jaitsi, eta berriz ere gaizto baina hilerak eraman. Atzera Mailik eta atzeraka, korrik eta presaka etorri behar izan du hor. Oiana Orbegozok eta jasotzerik ez, aurkariak aurrena txokoan barrena nahastu eta gero pilota atzera bidalita. Tantoa lortu du urdinentzat Maili Barrokalek, 6-4 markagailuan. Eta joko praktikoa egiten, orain arte urdinak, Maili Barrokalek bereziki, Naro Agirrek ongi lagunduta. Zuloa dagoen unean, pilota bertara bidali, eta lan egin behar denean, serio demonio lan egin. Horretan, funtsatzen ari dira euren jokoa. Barrokal eta Agirre eta orain arte gutxitan ikusi ditugu. Aginte makila hartuta. Tantoa menderatzen, Iturriaga eta Orbegozo. Aginte makila hartu eta tantoa lortzearekin batera sake hartzea komaniko litzaieke gorriei. Tanto boladatxo bat egin eta berriz ere partidan sar daitezen ez dira. Urdinen gandik oso aparte, tanto bira, baina orain arte euren jokorik ez dugu ikusi. Erabat ari baitira. Urdinen pilotaka den dantzaren mende. Beste tanto bat jokoan, Jerak 3-erditik sartu eta jaitsi. Mailik moztu, altuera pilotari emanda eta gero airez saiatu da hor Jera. Pilotaren egaldia mozten, baina ez du behar bezala tantoa egiten asmatu. 7-4 markagailuan galdutako bigarren pilota. Jera Iturriaga pilotari leitzarrarentzat. Zerbait esan dio hor Maili Barrokali Naro Agirrek. Haupa Maili orain gure atzean hemen badira Berzako pilotalekuko tabernan ume batzuk txilioka eta ezin dezakegu behar bezala entzun lau pilotariak elkarri esaten diotena, baina partidan jarraitzeko eta partidaren kontaketa behar den moduan egiteko ez dugu eragozpenik. Sake hueltan ederki bukatu du hor tantoa. Barrokalek dejada doi eta milimetriko batekin, 8-4 markagailuan berriz ere Naroak. Benga Maili esan dio Bergararari eta badator sake ateratzera. 18 urteko Maili Barrokal Bergararra. Eraman sakea Orbegozok eta oraingoan luze jarri du pilota. Iturriagak zabalondetik, Iterdizik luze. Naro Agirrek lautik sartu behar ezkerrez. Oiana Orbegozok, Barrokalek ere luze. Txokoan barrena eta gero gerria sartu eta pilota gibelean jarri. Jera Iturriagak, Naroak eraman eskuinez. Jerak dejada doidoia. Txapatik oso gertu. Baina gainean izan dena 5-8. Dejadaz Jerak amaitu duen bigarren tantoa izan da hau eta oraingoan hartuko du sakea aspalditxoko partez.
Leitzarrak berriro, eta zer eskaintzen digun Jeraren sakera biziak. Badator sakera. Iturriaga sakea gaizto jarri du. Atera eginda pilota hori ezker paletatik eta inolako eragozpenik gabe jaso Naro Agirrek eta pilotaka da horren ondorengoa biziki gaiztotu zaio. Oiana Orbegoz hori eta eramaterik ez, 9 eta 5 markagailuan aurretik dira. Barrokal eta Agirre eta atsedenerako tarterik ere gabe, badator sakera berriz ere. Maili Barrokal Bergararra luze jarri du sakea, 6 erditik ezkerrez. Eraman Orbegozok eta gero beste pilotaka da indartsu bat atze aldera. Agirrek, Barrokalek txokoan barrena luze jarri du, 4 eta 4 denetik Zabalera, Oian Orbegozok. Naro Agirreri korrika egin arazera insegur, atzera berriz ere. Azpeitiarrak, 5 eta erditik ezkerrez, zestoako pilotariak eraman. Eta horren ondoren Leitzarrak luze jarri du atzean. 5 eta 3 laurdenetik jaso, eta Iturriagari sartzeko aukera kendu gainera. Agirrek bien tartera indartsu, Orbegozok, Agirrek eraman. Ezker paretara gerturatu zaio Jerari, baina eskuinez atera du zelan edo alan. Barrokalek moztu, eta gainera etorri zaio pilota hori. Orbegoz hori eta jasotzeko modurik ez du izan, garrasi bat ere egin du. Amorrazioak ala eskatuta. Barrenetik atera zaiona. Oian Orbegoz hori 10 eta 5 markagailuan. Beste tanto bat lortu dute Barrokalek eta Agirrek. Eta jada Zulotxo ari dira zabaltzen markagailuan. Eta abantaia beti denez mesedegarri. Uraxe gizentzeko asmo irmoarekin hemendik aurrera. Aurretik ari diren biak, Maili eta Naroa hain zuzen ere. Eta distantzia tarte hori urrizteko asmoarekin noski. Aurkariak Jera eta Oiana beste tanto bat jokoan, Jerak jaitsi. Mailik eraman. Bejada txokoan Jerak iritsi egin da Naroa eta pilota ireki, baina gehiagitxo zabaldu du pilota hori eta aipagarria izan da nola ohartu den Jera Iturriaga pilotak kontrakantxan bote egin aurretik. Pilotaka da hori etzela pilotaleku honen mugen barruan izango. Eskua jaso baitu. Pilotak kontrakantxarako bidea hartu eta pumpa egin aurretik. Igarri diolako. Eta ongi garri gainera norabidea. Iturriagak pilotaka da horri. Agirrek zintzurra freskatu du. Orbegozok berak ere bai. Eta beste tanto bat jarri du martxan Jera Iturriagaren sakeak. Atzera oraingoan eta Naro Agirrek batetik eta bestetik korrik egin behar. Arat eta onat. Ezkerrez zabaldu Orbegozok eta Agirrek berriz ere Zabalera korrika egin behar, baina pilota biltzeko aukera izan du eta gero gorfutzera pixka bat etorri zaion pilota hori eramateko aukerarik ez du izan. Oiana Orbegozok 11 eta 6 iritsi dira lanerdietara. Barrokal eta Agirre 19 minutu eta 32 segundoan gertatu da hau guztia. Eta orain arte tantori gehien amaitzen ari dena Naro Agirre da. Beste tanto bat jarri du jokoan Maili Barrokalek. Oso gaizto. Zeinak ez zuen erantzunik jaso. 12 eta 6 beraz, markagailuan. Sakez Barrokalek bukatu duen lehendabiziko tantoa izan da aurrekoa. Sake hau ere ezker paretara itxasita gaizto jarri du. Oianak ateratzeko modua izan du. Ordea oraingoan berak eskatu eta atzean luze jarri 5 eta erditik eraman Naro Agirrek eta gainera Jerari ez dio aukerarik eman jokoan. Leitzarra sartze din, gero atzera Maili Barrokalek
Orbegozok eraman eta beste zafaraldi galant bat. Naro Agirrek ura erantzunik gabe geratu da, baina 13 eta 6 eta gehiago joan ez dakizkien badatoz atxeden setera. Joseri horren berri eman da Iturriaga eta Orbegozo 13 eta 6 marka joan. Alde polita lortu dute markagailuan Jerak eta Oianak eta laguntzaile gaztea ere bai hor. Jera Iturriagak aldamenean ez dakigu zer esango dio, baina seguru animo oiuak emango dizkiola eta auspomezuak izango direla. Seme gazteak esaten ariko zaizkionak. 13 eta 6 markagailuan jokoak geratuta, 21 minutu eta 18 segundo dira partidari hasiera eman zaionez geroztik, eta azken freskagarria egiten ari zaio memento honetan. Freskagarriari Jera Iturriaga eman dio azkenengo tragoskaura eta badator berriz ere jokora. Pilotari leitzarra, Oian Orbegozo pasadio pilota Magi Barrokali. Eta Bergarakoa badator sake ateratzera, jarri du pilota lauterdian. Uste eta espero baino laburrago eratuta jo sakea Orbegozori, baina jaso belauniko jarrita moztu Magi Barrokalek eraman ezkerrez. Jera Iturriagak Agirrek atzeratu eta airez saiatu da pilotaren hegaldia mozten eta bere xedea lortu du gainera. Atzelari lanetan oraingoan Jera. Pumpa goran eraman, Barrokalek moztu berriz ere Jera sartuko da jokoan, eraman, pilota gaiztoura, zabalera oraingoan Magi Barrokalek, Sotamanoz jaso, Oian Orbegozok. Deja egin nahi izan du Ormaiek, baina azken unean hor txost egin dio, bateterdi inguruan. Pilotak Bergarakoari eta behar bezala jotzerik ez, eta tantoa Akatsark gorriei eman die, 7 eta 13. Eta aurrez tantoak egin dituztenean pilotarik aldatu ez badute ere, oraingoan bai, oraingoan joan zaizkio Iturriaga eta Orbegozo epaileari, Jose Aldaregiari, eta beste material bat atera behar dutela adierazi diotenez horrari dira. Epaile jaunaren Jose Aldaregiaren sasian zein pilota atera behar duten eztabaidan eta deliberatzen. Pilota batari boteak eragin eta bestea probatu beharri gabe. Bigarren ura atera dute. Okerrez banaiz euren lehendabizikoa. Gorrien bat zenbaki duen hemen atzean baditugu. Taberna bueltan ume zenbait oiuka eta garrasika, eta haien erruz ezin dezakegu entzun. Lehen aipatu dizuegun moduan pilotariek elkarri zer esaten diete, baina Geraren Espainiak behar bezala irakurri baldin baditut. Lehenengoa esan die Magiri eta Naroari, beraz gorrien bat zenbakidun pilota izango da oraingoan kantxan. Beste tanto bat jokoan, 7 eta 13 azkenengo tantoa gorriek egina izan da, eta Magik moztu, Oianak eraman, Naroak kantxar dira, eta gero Jerak atzera. Naroak eskuina zabal aldera, ezker aldera barka. Txokoan barrena luza jarri du Iturriaga gero. Gainera etorri zaion pilota, nola edo ala atera egin du gorputzetik. Orbegozok, Barrokalek atzera, Orbegozok eraman, eta gero Barrokalek berriz ere gibelera. Eskuinez pilotari altuera eman, eta ez dio sartzeko abagunerik utzi. Barrokali Jerak ireki, baina gehiegitxo 14 eta 7 markagailuan, eta urdinak lehengo pilotaren bila joan dira seguru, eta materialik probatu beharri gabe. Aurrekoa egin die oiu Agirrek aurkariei, eta hortaz aurretik usatua dena, aurretik erabilia dena plazaratuko dute. Tanto honetan bederen Barrokalek eta Agirrek sake gaiztoa jarri du bosteter dingurura.
Barrokalek gorpuzera etorri zaio Oianari, baina eramateko ez du arazorik izan. Luze gero Oianak pilotari altuera eman da. Maili jokoan ez da dinsar, oraingoan atzera Iturriagak, Agirrek eraman, Jerarentzat aukera oraingoan. Kantxa erdira jaitsi, baina indarrarekin jaitsi du pilota hori bien tartera, oraingoan txokoan utzi du, eta hormabiko batekin erantzun nahi izan dio jokaldi horri Naro Agirrek. Hormabiko hori atik txapazpira joan da. 8 eta 14. Eta beste pilota baten bila joango dira oraingoan Saskira. Joan dira oraingoan Saskira, Iturriaga eta Orbegozo, eta Iturriagak aurkariei egin dien iruzkina zein izan den kontuan hartuta, bi zenbakiduna atera behar dutela aipa dezagun. Pilota berria orain arte erabili gabe alegia. Sake atera zera dator Jera Iturriaga, eragin dio punpa pilotari eta atera du sakea bosteterditik eraman Naro Agirrek. Jerak bien tartera indartxu moztu, Maili bere tokitik ateratzeko intentzioarekin oraingoan atzera. Bosteterditik ezkerrez eraman Naro Agirrek. Jerak moztu, Naroak atzeratu, eta Orbegozo atzera berriz ere. Agirrek eraman, baina ez dio sartzeko aukera kendu Jerari, oraingoan atzera, eta Orbegozok berak ere ez du deus jakin nahi. Maili Barrokalen gainean, Maili sartzen baldin bada arriskutsua dela guztio bai baitakigu. Mailik bildu pilota kadaura kontrakantxatik, Agirrek eskatu eta bien tartera bideratu, gainera gaizto jarri dio Orbegozori. Barrokalek atzera eta lauterdi bost ingurura korrik egin behar atzeraka. Orbegozok berriz ere indartxu bideratu du pilota Oianaren gorpuzera. Agirrek Jera sartuko da oraingoan jokoan, iruzerditik atzera. Ez dadin Maili sartu jokoan, berriz ere atzera, eta Mailirentzako aukerarik ez. Grinatxu dabil Maili, ikusten ari gatzaizkionez, baina kanponetan ez du bere ohiko joko erakusteko aukera handiegirik izan. Gero txokoan pilota utzita tanto polita borobildu du Jerak. Gorrientzat 9 eta 14. Dejada zukatutako hirugarren tantoa izan da Jeraren azken hori. Gorriei 9. eman diena hain xuxen ere. Jarri du Leitzarraren sakeak beste tanto bat babian. Agirreken eman eta gero Iturriagak atzeratu. Agirrek ura ere berdean jarri, Iturriagak moztu, txokoan barrena luze xamar. Agirrek erantzun egin dio pilotaka da horri eta gero beste sake bat Orbegozok Naroarentzat. Naroak jaso, zabalean dejada oso polita Iturriagak, eta Maili bertatik bertara bazen ere, pilotatik oso gertu bazen ere, jasotzeko modurik ez. 10 eta 14 hasi da Jera ohikoa duen jokoa, sartzailea eta bizia plazara zen. Partidaren lehen erdian ez dugu joko hartaz gozatzeko aukera handiegirik izan. Urdinen menturan ibili behar izan baitute Gorriek tanto askotan, baina bigarren honetan badirudi askatu egin dela Iturriaga eta hasi dela bere ohiko jokaera kantxara ekartzen. Herriz ere aukera Jerak, zabalera, luze aurrekoan ez bezala, aurrekoetan dejada egiten saiatu baita. Gero Iturriagak kantxaren erdira abiadurarekin, baina Agirrek pilota atzera bideratuta
ederki, mozten jakin izan du hor. Pilotak da ark zeraman abiadura. Agirre kontrakantxatik bildu eta aurkariari gaizto jarri eta hori ez da bueltan izan berdean. 15-10. Tantoaren zatirik handienean defentsan egon dira, defentsan egotea tokatu zaie. Barrokali eta Agirreri, baina gero agintzera pasatzeko momentua izan zitekeela ikusi dutenean hartara agintera pasa dira eta tantoa lortu du atzera pilotaka da bideratuta. Naro Agirrek 15-10 beraz markagailuan eta beste tanto bat jokoan Magi Barrokalek jarri duena hain zuzen. Agirrek atzera. Lauterditik kantxa erdira, Orbegozok, Barrokalek moztu. Iturriaga kaltxa eta atzeratu, Agirrek eraman. Iturriaga aukerako pilota, txokoan utzi du pilota, bertan da Magi eraman, oraingoan atzera, eta Naro Agirreri atzera kakorrika, egin araztera. Ziurrenik. Orbegozok luza jarri du, kantxaren erdingurura. Barrokalek bildu besterik ezin izan du egin hor. Agirrek aukerako pilota, berak eskatu du eta atzean jarri. Orbegozok oraintxe egin duen modu berean, Agirrek atzera. Eta Orbegozok atzera, baina norabidea aldatuta. Ezkerraldetik Zabalera. Bideratu baitu pilota. Barrokalek irutarditik sartu behar. Iturriagak luza jarri du hor, ezkerparetara itxasita gainera. Pilota ura. Oraingoan jaitsi, Barrokalek eraman. Iturriagak txokoan dejada, igarri egin dio. Intentzioa Agirrek aurkariei, Agirrek jera Iturriaga aurkariari eta gero atzean jarri du pilota. Eta ezkerreskuarekin sartu da hor Sotamanoz. Aldez edo moldez, pilota hori eramatera. Orbegozo, baina eramaterik ez. 16. beraz. Barrokal Agirre bikotearentzat atzean egin duen 4. tantoa izan da. Urdinei 16. eman diena, Naroak atzean egin duen 4. izan da beraz, Urdinei 16. eman diena, beste tanto bat oraintxe jarri du martxan. Barrokalek sakea gaizto eraman, alata guztiz ere. Oiana txokoan utzi du pilota Magik, era iritsi eta altxa eta badakigu normalean nahikoa burua uste ematen diola jerari belaunak eta tantoaren une batean ikusi dut errenka zebilela. Oraingoan erren horrek ez dirudi duela une batzuk bezain nabarmena eta ez duen arazorik partidan aurrera jarraitzeko. Lehengo astean Azpeitian azkenengo tantoan sumatu zuen agidanez belaunean mina eta azken tantoan izan zenez partida bukatzeko ez zuen inolako eragozpenik izan. Gaur oraintxe sumatuko zuen lehendabiziko Krakatekoa belaunean. Errenka hasi baita lehentxeago, baina ez zuen ezer handiegirik eta partida irabazi edo galdu amaitzeko moduan izaten den Leitzarra. Beste tantoak jokoan jarraitzen duguk azalpen ura eman badugu ere, tantoak jokoan jarraitzen du. Barrokalek atzera, Lauterditik atzeraka korrika egin eta gero eraman. Ia pasatako pilota Orbegozok eta gero aurrean dejadarako ikusi duen zuloa ederki probestu du Magi Barrokalek. 17. izan da hau beraz Bergara arrarentzat eta Zesto arrarentzat 17 eta marmarka gaiuan eta badirudi pausua behintzat garbi eta beldurri gabe tiratzen diola zangoari Iturriagak.
beste tanto bat jarri du martxan, sake aurrekoa baino laburragoa izan da, Oianak eraman. Eta gero Naroak atzera berriz ere hankaltxadu hor, une batean Jerak, behar bada berriz ere berrituko zitzaion. Belauneko mina, atzera, Orbegozok. Agirrek berak ere bai. Orbegozok bien tartera jarri du luze xamar, lauterditik. Naroak atzera. Iturriagak moztu. Eta Barrokalek atzera du. Bostetik eraman Orbegozok, Barrokali gainera etorri zaio, baina nola edo atera du bere gorputzetik, atzera xamarretik bildu behar pilota hura. Oraingo honetan Maik. Oianak kantxa erdira. Eta Naroak bien tartera indartxu. Ormabikoa lege zaharrean. Orbegozok, Barrokalek bildu eta gero berriz ere Orbegozok atzera. Oraingoan Naroa Agirrek egin duen moduan. Kantxa erdira Orbegozok hortupust egin dute. Iturriagak eta Barrokalek, baina ez da ezer gertatu. Iturriagak atzera. Ez behar bezala pilota behar bezala eskuan sartu gabe, berriz ere aukerako Iturriagarentzat dejada egiten saiatu da hor, baina ez zaio ari nahi bezala jokaldia irten. Atzera Agirrek moztu Orbegozok eta Agirrek jasotzerik ez, aurkariak behartzera joan dira. Batetik Jera, naiz eta helbururik lortu ez, eta ondoren Oiana pilota moztuta. Bigarren horrek lortu du bere xedea, aurkariak nahasita kantoa lortzea alegia. Eta Oiana Orbegozok moztutako pilotaka da horri esker, 11garrena lortu dute. Iturriagak eta biek atxeden setera etorri dira lau pilotariak. Zintzurra freskatzera eta pilota berri batekin, aurrezateratako batekin. Berrekin gozaio jokoari. Jera Iturriagaren sakearekin. Atera du sakea Jera Iturriagak. Ostetik eraman. Sakean Naroa Agirrek. Eta sake bueltan dejada dotorea egin du hankageldian, bate erdingurutik Jera Iturriagak. Barroka labiatu da, baina ez zerregiterik ez. Tantoari segida emateko hortxe duzue ikusentzuleok, tantoaren errepika, tantoaren bukaeraren errepika hortxe izan duzue ikusteko abagunea. 12 eta 17 markagailuan berriz ere Jera Iturriagaren eskuetan da sakea. Eta semeak kanbo aldetik Oiu, haupa amatxo esanez, eraman Iturriagaren sakea, moztu, oraingoan Jerak eta baita, horren ostean Maik ere imintzi ona, Bergarararena gainera bidali dio pilota, Orbegozori, Naroa Agirrek eta jasotzerik ez, eta berriz ere berrituko zitzaion belauneko mina Jerari, izan ere zango altxa eta minkeinoak egin baititu. Tantoaren amaiera aldean Iturriagak atxeden setera etorri da, ultragoxa bat hartu du. Eta berriz ere jokorako gertu izango da Jera Iturriaga. Oiua lagunari partidan markagailuan aurrea ardezaketela sinestarazteko. Eta berriz ere pilotan aritzera, berriz ere lanera, beste tanto bat jokoan. Naroak kantxa erdira, Oianak bien tartera bildu. Naroak eskuinez atera egin du pilota hori. Eta gero ezkerretik kantxa erdira Orbegozok, Barrokalek ezkerpareta ingurura. Orbegozok eraman, Barrokalek luze. Txoko erabilita, Orbegozok luze. Era berean, baina gehiagitxo arrotu du pilotaka da hori. Azken unean esango nuke eskuan kateatuta geratu ere egin ote zaion Oianari, eta kontu, pilotaka da hori. Ez da, zenbatzeko modukoa izan, 19 eta 12.
Eta purka-purkari dira, 22. gerturatzen Magi eta Naroa beste tanto bat jokoan. Magik bien tartera moztu. Orbegozok jasotzen aleginak egin ditu hor, pilota hori jasotzeko aleginak egin ditu, baina bere helbururik ez du lortu. 20-12 eta berriz ere atxeden setera etortzea erabaki dute Jerak eta Oianak. Jerak denbora eskatu behar zutela adierazi baitio Jose Aldaregia. Epaileari tanto bi baino ez dute falta. 8tik 5. garaipena lortu eta sailkapenaren goigoiko koskan lidertzan gotor daitezen Magik eta Naroak 12-etik 22-erakoak egin beharko lituzkete. Jerak eta Oianak beste puntu bat lortu eta oraindik ere 3. postu hartan jarraitzeko. Behar bada bihar izango lukete hauek gaurkoan irabazi eta bihar seguran jokatu behar duten Goiuri Zabaletak eta Irati Zabalak galduko balute 3. postutik 2. jauzia emateko aukera, baina gaur hemen gertatzen dela 3. postu hartan seguru dira Jera eta Oiana. Alere elirateke berdin izango 22 egin gabe edo 22 egin da 22 egin ezkero beste puntu bat izango luketelako sakelan. Berriz ere jokoa martxan. Hemen agoitzen Iturriagak ireki eta Barrokalek sartu beharko du. Naroa Girrekala eskatu baitio. Lagunari moztu Orbegozok, Naroak eraman. Jera Iturriagak ere jaisteko saiak ere egin du hor. Magik eraman eta Jera gatzera airez jaso. Pasatako pilota izan den aia. Agirrek eta gero dejadan azer nolako jokaldi ederra eta zirraragarria politia utzi duen hor. Jera Iturriagak, Naroa Agirrek boleaz sakeari erantzuna eman eta gero dejada ezin hobe utzi baitu hor. Txokoaren inguru hartan Jera Iturriagak 13 eta 20. Eta berriz ere Leitzarrak berreskuratu du sakea. Dejada egin duen 6. tantoa izan da Leitzarraren azkena eta orotara gorriek lortu duten 13. beste tanto bat jarri du jokoan Jeraren sakeak. Naroak eraman du. Tantoaren estrainako pilotaka da. Atzera Jerak eta jokoan sartzeko aukera kendu dio Agirrek Orbegoz hori eta gero Orbegozok ezkerparetan ez du pilotaka da balekoa jo. Ezkerparetako koltsoira joan baitzaio. Pilotaka da ura Azpeitiko pilotariari 21 eta 13. Bakarra baizik ez dute falta. Magik eta Naroak 8tik 5. puntua zatekena eskuratu eta lehen esan dugun moduan sailkapenaren goialde hartan lidertza sendotzeko sake gaiztoa jarri du Magi Barrokalek. Erantzunik gabe geratu da pilotaka da hori Oiana Orbegozoren partetik eta gauzak horrela hortxe duzu bien bitartean ikusentzuleok. Azkenengo tantoaren errepika osorik ikusteko aukera. Azkenengo tantoaren azken pilotaka da eta era berean baita pilotaka da bakarrura ere ikusteko aukera. 22 eta 10 kontua azken finean. Garaipena eta txapelketa honetako 5. puntua jokatu dituzten 8 neurketetatik Magi Barrokalentzat eta Naroa Agirrerentzat. Partidak 54 minutu eta 21 segundo iraundu. 22 Barrokalek eta Agirrek 13. Iturriagak eta Orbegozok eta elkarrizketetarako postua atontzen ari zaizkigu geure lankideak horren aurretik, baina lau pilotariek utzi dizkiguten zenbakiak errepasatu behar ditugu. Magi Barrokalek moztuta tanto bat, zabalean beste bat, atzera beste bat, dejadaz ere beste bat eta sakez 2 utzi ditu. Eta ez du bat ere pilotari galdu. Naroa Agirrek berriz egin du gehien, dejadaz 2, moztuta bat, atzean 5 eta bien tartera ere beste 5. Eta galdutako pilota 2 izan du
Zesto argazteak Jere Iturriagak berriz, galdutako 2 pilote izan ditu, eta egindako 8 moztuta 2 eta Tejadaz 6. Eta datuekin amaitzeko, Oian Orbegozok tanto bat amaitu du moztuta, eta galdutako dezente izan ditu 4, normalean pilota gehiago eraman ohi du berdera. Oian Orbegozok eta alde hartatik jatzelari seguruagoa da, pilota oso gutxi galdu ohi duena, gaurkoan alere 4 pilotaka dautzi ditu eraman gabe, eta gauzak horrela 4 pilota galtzea egokitu zaio gaurkoan Azpeitiko pilotariari Oiana Orbegozori. Emaitza ere gogoratuko dugu elkarrizketetara jo aurretik, 22 tanto egitea lortu dute, eta hortaz txapelketa honetan lortu duten 5. puntuarekin joango dira etxera gaurko irabazleak. Hots Maili Barrokal eta Naroa Agirre, eta 13 tantoan geratzea egokitu zaie gaurkoan galtzaileei Jera Iturriagari eta Oiana Orbegozori. Partida hau guztia, partidan gertatu den guztia, 44 minutu eta 21 segundoan jazo da, eta hauek esan da une batetik bestera etorriko zaizkigu elkarrizketa setera. Maili Barrokal eta Naroa Agirre hortxe ari da Maili gerturatzen, mikrofonoak ere ari zaizkigu prestatzen, eta denerako gertu eta mikrofonoak jada gertu daudenez, haiengan hurbildu eta une batetik bestera emango diot elkarrizketen tarteari hasiera. Hogeita 2 eta 13 neskak partidaren hasieran zuek hartu duzue agintemakila eta Jerari bere jokoa ez diozue egiten utzi, eta gero bigarren zatian apur bat gehiago estutu zaituztete, baina azkenerako garaipenak ez dizue ies egin Maili. Bueno, nik uste eta zeratik basekin un partio gogorra izango zala, ze azkenean Jera gaurian asko jokatzen dau, eta Oiana behatzean oso segura da. Bueno, nik uste eta zeran oso ondo hasi gazela baina Naroa eta ni, sakeakin asko asmatu dutela, eta Naroa behatzean oso ondo aguantau da bela, astindin dotzala pelotei, eta gero ni bukatzen gaur bastante eroso aritu naiz, eta eixa esan beste puntu bat egin oso gustora. Jakin bagenekien ondo bazineten sakearekin biok egingo zenutela nahikoa sarraski, eta zeuk egitea lortu duzu, sakez 2 tanto, baina hori ez aparte lan handia egin duzu gaurkoan, eta aurkariak leku batetik bestera mugiarazi dituzu, eroso senti ez zitezen. Bai, gaur eixa esan kantxan oso gustora sentitu naiz, pelota eskutik bastante bizirtetza baten, eta gero aurrian nik uste dut asko asmatu dutela tanto bukatzen, eta nik uste dut partio bikainen dugula, eta oso gustora noiala etxea. Eta aurkariak askotan nahastu dituzu, aurrera eta atzera korrika dezente egin behar izan dutelako. Bai, ni, saiatu pelota mugiarazten, gero azpitik bai asko mozten, eta nik uste dut hori lortu dugula, eta gero defentsan ginean aguantagu asko indogula, eta lan bikainen dugula baina Naroak eta ni. Eta Naroa, zuri dagokizunez, atzera pilota asko igorri, eta horrez gain tantotxo batzuk eginda ere joango zara etxera, atzera 5, bigen tartera bat, eta Tejadaz ere beste 2 laga dituzu gaurkoan hemen agoitzen, zenbaki politak eginda, baina lana ere gogotik egina. Bai, egia esan gaur izango nuke bikote gorria normalia baino gehiago faila dula, nik uste baitara izan dela guk ondo joka deulako. Ni hor saiatzen itzan atzian Jerai pelota eskubilan ez ustez, ez dela eskubiakin hartzen honean kizteon velozia ematio eta hor Tejadakin mina ondia egiteko. Da, gero Maili gaur oso komoda ikusiet, tantua bukatzen, konfiantzakin, da nik uste txapelketa hasieratik azizanetik honea, bikote bezalare hobetu ingeala, elkar hobetu gulertze dula, eta orduan partida gaur ondo egin du. Eta une batzuetan gainera, sakerrematean Jerak tanto batzuk utzi ditu, Tejadaren bitartez bereziki. Bai, hori da, eta gero gaina behiakata du da azkeneko pelota hori oso bisila zen, eta hor sakia, ez du lortu sakia egin tanto ditia, baina lagatzen nion ja biterdi inguruan, da hor eskubiak Jera bukaitezen. Eta pilota biztiarekin, konturatzerako gainera, etortzen zitzaizun pilota. Bai, egia esan pelota asko atatzen zen lurretik, baina, azkenian tanto asko, pelota hori asko ez teo erabili, hor bigarren erdetik atzea ata duelako eta tantuak moztia lortu deulako, behien ratxa moztia lehen baino bukatu deu. Da, orduan, egia esan horrekin mina ondia itezigo, baina, gaur ondo.
Eta kontua kontu, 22-13, txapelketako 5. puntua lortu duzue 8tik, sailkapenaren goialdean izango zarete gotortuta, eta 6. 6. bai, 5 bazen dituzten gaurkoan 6. Zuzenketa eginda 6. lortu duzue gaurkoan, eta sailkapenaren goialdean gotortuta, pozik izango zaretela, pentsatzen dut? Bai, egia esan, bai aurreko partidan da gaur puntuaz gain tante hona indeu, eta hori oso garrantzitsuak gero sailkapenako. Ederki Baneska gozatu garaipenaz eta hurrengo neurketan ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko. Hau esek beraz, bi irabazleen hitzak, Maili Barrokalen eta Narbo Agirreren hitzak, eta Ados Pilotaren ordezkariek deitu eta berehala etorri zaizkigu elkarrizketa setera, elkarrizketa postura. Jera Iturriaga eta Oiana Orbegozo, jera partidaren hasieran bereziki zeu utzi zaituzte jokoz kanpo. Mailik eta Naroak sartzeko aukera gutxi utzi zute eta gainera zeure jokoa egitera sartu zarenean oso urrunetik sartu behar izan duzu eta urrundik agintzea nekeza da oso. Bai, nik uste beraiek, gukatea du pilota horiek izan, baina beraiek hauek etortzen zitziola, ez? Osongi sartzen zitzaion batez nik uste Mailiri eskun, mina hundi indiute batez harrimatuz eta Naroa, beti da beretokin da gaurre bereziki ongi ibili da, eta gu, zin jarriz ez, egia da oso atzetik ibili beharra ere izan dutela, baina aurren neukenen gauza hundekin gabe pilotai, konfiantza pixkoa falta, eta nik uste ongi irazi dutela ez. Partidaren bigarren erdian alta, zeu hasi zara pixka bat zeure ohiko jokoa plazaratzen eta sak errematean dejadarekin asmatzen eta tanto batzuk amaitzen. Bai, pilota aldatutan ikuste hasieratik lehentxo aldatu barran ginela, gero ez dula asmatu taktikokie, baina aldatu dunen tanto batzuk inditula, baina gero momentu klabetan gukiten ginen utxe ez, justo sartzea ginen izenen baten bat kanpo gotatzen ginen eta pareja honen kontra utxe egitek aresti ordaintzen di. Eta berandutxo, kantxaratu duzue akaso pilota biziura, haiek deseroso sentiarazteko kantxaratu izango duzue, baina nahikoa berandu, partidaren azken zatian, amaiera aldera. Bai, zalantzakin ibiligaz, espun guri ongi sartzen zitzun hau ikusi da ez, gaur bereziki, eskutik ateatzen zela eta atzen ibiltzen ginula pilota, baina bestea guretzat iguala proposagoa azpitik gehiago ibiltzen zelako eta nire jokaldintzat egokiua da. Eta 16 eta 10 atzetik zinetela, zeuk belaunari oratu diozu eta hanka jaso duzu gorantz, behar bada hor gu beldurtu egin gara, berriz ere belauna minkainuak egin araztera behartu zaituelako. Hasieratik nabaritzen nun, ez? Berotzen ja nabaritzen nun, normaletzeola, baina, azkenen jokatzeko neon, bakarra buruk batzutan kontrako agindu ematen dula eta konfiantza hori pixkoak kendu, ez? Baina nik uste ez dela itzakia izan, bestela ere beraiek gehiago izan diela eta ongira hasi diutela. Eta partidaren une hartatik aurrera, partidaren amaierara arte, behin baino gehiagotan berritu zaizu belauneko mina. Bai, lesio txiki batekin abile eta, fisio lana tokatzen da, baina, horrek aldi beren entrenatzeko aukera egirezit ematen eta gero nahi gabe bakantxan aritzen da, ez? Aberle mailen buelta ematen dioten eta txapelketan zati gutxi honen, hobekio ekiten dioten, ez? Horrek esan gura du beraz, gaurko partidara entrenamendurik gabe, etorri zarela? Bai, azkenen, fisio lana tokatzen da, belaune rekuperatzea, eta eskukinagatik ez berdin ez, kantxan normal entrenatu edo eskuk bakarrekite. Bada, azkar ematen diozun buelta belauneko minari, belauneko lesioari. Bale, eskerrik asko. Eta Oiana, zuri dagokizunez, askotan atzera pilotakadak jo eta jo ikusi zaitugu, eta bereziki Naroa Agirre behartzera eta pilotakada bat gehiago, berari joaraztera joan zara une zenbaitetan, baina gaurkoan hoi baino pilota gehiago ere galdu duzu akaso. Bai, hasieratik nahi komodo guztua sonditzen itzen kantxan, da pelotan gozatzen nula uste nun, baina hoxe. Gero honek harrimetzez badain maet behai buelta mateit, azkenen asko harrimatzu du Naroak eta hor minen dit, eta fallo batzuk horretorri dira ezkerrez, eta gero gorare hoi baino gehiago juntzaizkit, eta horretzen pena. Eta lau pilotariek aurrealdean zen biltzatela, pilota moztuta tanto bat ere utzi duzu gaur honetan. Bai, aukeratxo bat ikusitelako bikatzea zetuztela eta hortxe bota, baina, gehiago eitiko aukera gutxi. Eta aurkariek zabaldu izuten zuloa, ondo aprobetxatzen jakin duzu? Bai, bat behintzat. Bat behintzat besterik ez duzu utzi, baina tira, tantotxo horrekin joango zara behintzat azpeitira etxera, gaurkoan irabazterik ez, 3. postuan jarraituko duzue, bihar behar bada, 3. laugarrenera egin zenezakete, baina hemendik aurrera
beste partide batzuk ere geratzen zaizkizu, oraindik ere hilabete geratzen zaio Ligaxari, eta aurki hasiko zarete pentsatzen dut urrengo neurketa horretan buru belarri sartuta pentsatzen. Bai, hori da, puntuk geota importante hodi eta astez aste garantzia handia aukiko be. Eta urrengo ukin pentsatzen ez, Ainoa eta Leiren kontra deu, eta aleina ingoite hor bai irabazteko. Eta hemendik aurrera puntuek garrantzi berezia izango dute, zuk esan bezala, Oiana. Bai, hori da, hor aurrien nahasmen handia da eta puntu guztik oso pilan gaude asko eta garrantzizko dira bai. Ea zer gertatzen den urrengo partidan, Ruiz de Infanteren eta Leire Galeanoren aurka. Eskerrik asko neskak eta urrengo arte. Bale, ez da zer. Horixe bera esan du, Oiana Orregozok, eta nik ere horixe bera nabarmenduko dut, 3. eta 4. postuetan sailkapenean naspila handia dago eta bereziki hor dira, 6-3 hor dira, bibikote Ruiz de Infante, Leire Galeano eta gaurkoan 7-3 egongo dira. Galtzaile izan diren Iturriaga, Orbegozo, eta hortik aurrerako zeinatzerako Leia izango da, eta nahasmendu handi ura, katramila ura, zurrumbilo ura, hemendik hilabetera, hemendik Ligaxkako azken partidera bitarte ebatziko da, eta orduantxe, hemendik hilabete ingurura jakingo dugu, Azkoitian Ligaxkaren azkeneko partida jokatuta sailkapena zelan geratzen den, eta ze 4 bikote izango diren Iruñeko eta Miarritzeko finalerdietan, eta hauxe esan da, gaurkoan garaipena 22 eta 13 ikusiko zenuten moduan Maili Barrokalek eta Naroa Agirrek lortuta, eta haiek sailkapenaren lehendabiziko postu hartan gotortuta. Gaurko jaialdia bukatu da hemen Agoizko Toki Eder pilotalekuan, baina ez da hau izango asteburuan izango den Ados pilotaren jaialdi edo pilota hitzordu bakarra. Izan ere bihar segurako Baratze pilotalekuan goizeko 11:00 aitzina izango da beste partida biz osatutako jaialdi polit bat, lehendabiziko partida promozio mailako txapelketaren 6. jardunaldiari dagokiona izango da, eta bertan Oskozek eta Sotilek jokatuko dute Gorriz Aizane Ibarrolaren eta Naia Bertizen aurka, eta ondoren maila nagusiko txapelketaren 19. jardunaldiari dagokion partidan Goiuri Zabaletak eta Irati Zabalak jardungo dute batetik, Olatz Ruiz de Larramendiren eta Andre Aldaregiaren aurka hobesan da, Andre Aldaregiaren eta Olatz Ruiz de Larramendiren aurka maila nagusian goizeko 11:00 hasiko da esan bezala biharko segurako Baratze pilotalekuko jaialdi ura, hitzordu ura, eta ondo garela behintzat 11:00 bost gutxiago, 11:00 inguru horretan bertatik izango gara jaialdi hark zer ematen duen oso osorik eta ahalik eta modurik egokienean eta zuzenean zuen ganatzeko eta helarazteko prest. Besterik ez beraz, pilotazaleok, bihar izango dugu berriz seguratik elkarren berri. Arratsaldeon Agoiztik.